Galdutakoaren zama, galdutakoaren zama, galdutakoaren zama, galdutakoaren zama. Dagoeneko indarran dira 0-3 urte arteko haurrak dituzten familientzako 200 euroko laguntzak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Horiez gain, 3 eta 7 urte bitarteko haurrentzako ere aurre ikusi ditu laguntzak Eusko Jaurlaritzak. Seme-alabak hazi eta mantentzeko laguntzak 200 eurokoak dira 3 urte bete arte, eta familia ugarien kasuetan 100 euro gehigarri beste seme-alaba bakoitzeko, horiek 7 urte bete arte. Iñigo Urkullu lehendakariak 2022ko maiatzean iragarri zuenez, neurriaren helburua da jaiotza tasetan joera negatiboa aldatzea. Bere aldetik, Lide Amilibia gizarte politiketako sailburu ordeak nabarmendu du oso neurri garrantzitsua dela eta aurrekontutik 110 milioi euro baino gehiago bideratu dituztela prestazio horiei aurre egiteko. Hala, laguntza ekonomiko hauek euskal herritarrei nahi adina seme-alaba izaten laguntza espero dute. Eguerdion guzti hori 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unean, eta hasteko aipatu dugu dagoeneko gaurtik aurrera eska ditzakete 0 eta 3 urte arteko haurrak dituztenek 200 euroko hileroko laguntzak aiera aurretak azalduko dizkigu xehetasunak jarraian. Indarrean dira 0-3 urte arteko haurrak dituzten familientzako 200 euroko laguntzak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Laguntza hau, hilero jasoko da, eta erronka demografikoako estrategia barruan egiten dugun apostu sendo bada. Esan behar da baita ere, eskaerak martxoaren batetik aurrera eskatu ahal izango direla, eta atzera eragina dutela gainera. Baina nork eska ditzake laguntzak? 3 urte arteko haurrak dituzten familiek eska ditzakete eta hilero 200 euroko diru laguntzak emango die Jaurlaritzak seme-alaba bakoitzeko. Eta familia ugariek 3. seme-alaba edo ondorengo bakoitzagatik horiek 7 urte bete arte, hilean 100 euroko gehigarria jasoko dute. Alabak edo semeak 133ko edo hortik gorako desgaitasuna edo mendekotasun egoera aitortu badu, aurreikustako laguntzak bikoiztu egingo dira. Martxoaren batean ireki dira laguntzak eskatzeko epea eta 2023ko urtarrilaren 31 arte egongo da zabalik. Atzerako eragina dute laguntzek 2023ko urtarrilaren 1 artekoa. Laguntza horiek gainera bateragarriak dira egungo kenkari fiskalekin, eta baita dirusarriak bermatzeko errentak seme-alabak izateagatik jada ematen dituen diru laguntzekin ere. Bestalde, erditze anizkoitza duten eta adopzio anizkoitza duten familiek aparteko diru laguntza jasoko dute hilerokoaz gain. Eta nazioarteko adopzioek bakarrak zein anizkoitzak izan aparteko diru laguntza bat ere jasoko dute. Bada gaurko egunarekin indarran sartzen diren neurri bada besterik gaur sartuko da indarran hain zuzen ere turismorako etxebizitzak mugatzea helburu duen Euskal Hirigune Elkargoko konpentsazio legea. Hemendik aurrera bizitegi bat turismorako erabili nahi duen jabeak bestelako lokal bat bizitegi bilakatuz konpentsatu beharko du. Bestela ez du etxebizitzaren erabilera aldatzeko baimena eskuratuko. Gaur egun turismorako diren etxebizitzak urte osoko alokairura itzultzea lortu nahi duten neurri horren bitartez. Aurreikuspenen arabera 11.000 bizitegi libratu daitezke ondoko urteetan. Zailtasunak dituzten gero eta alokatzaile gehiagoren deiak jasotzen dituela eta aldak egunero alokatze kontratu iruzurtien praktika masibo bat ikusten du. Hiri elkargoak partikularrentzat eman dituen arauak pertsona moralei zabaldu behar dituela eta galdikiteko konpentsazio neurria plantan ezartzea eta konpentsazio gogor bat zinez zaila eginen duena betetzeko. Konpentsazioa behar dugu Airbnb bezalako apartamentoak ez zabaltzeko eta hemen bizitzeko urte guzian behar ditugun etxe bizitzak errekuperatzeko.
Eta Ipar Euskal Herrian garela etxegabe bat hilik aurkitu zuten atzo goizaldean Hendaiako Kaneta portuan. Hildakoa 50 bat urteko gizon bat zen eta suhiltzaileek atzeman dute hilotz aipaturiko hiri eremua etxerik ez duten pertsonen biltoki bilakatu da. Aspaldi honetan hala egoera horrek jakitera ematen du. Elkarteek sarritan oroitarazten duten zerbait kaleetan bizi den jendeari aterperik aragon laguntza integrala behar zaiola bermatu. Aurten Euskal Herrian hildako bigarren etxegabea da Hendaiakoa. Eta heriotzak izpide ditugula, bada besterik atzoko egunean bertan jakitera eman dena. Izan ere, ezbeharrekin jarraiki tamalez asteak utzi du. Zabaiako espetxean preso zegoen 22 urteko gizonezko bat hil egin da, bingen Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak jakinarazi duenez. Haren arabera, gaztea bere ziegan hilda aurkitu zuten kartzelako funtzionarioek atzo, goizeko 8etan medikuei abisua eman zieten arren, ezin izan zuten suspertu. Jaurlaritzak espetxeen eskumena hartu duenetik, Zabaian hilden lehenengo presoa da atzokoa. 2020 urtea zerozik ez da presorik hil bertan, baina urte hura berezik hilatza izan zen, espetxean 6 pertsona hil ziren salaketaren arabera, eta elkarteak salatu du kasu horietako batzuk oraindik argitu gabe daudela. Hildako pertsona hau ez zegoen suizidioak prebenitzeko protokoloaren barruan, ez zelako erabaki hori aktibatuko zuen daturik edo zantzurik aurkitu. Guardiako epaitegiak ere egin beharreko pauso guztiak eta auzipean geratu da beraz. Eta espetxeak bere aldetik ikerketa justizia zuzendaritzak informazio espedientia zabalduko du, gertakariak zehazteko eta aztertzeko. Atzoko egunarekin berriz urte bat egin du kartzelan Pablo González kazetariak. 4. aldiz luzatu diote espetxealdi preventiboa eta 5. azterketa maiatzaren 24an gauzatuko da. Egoera hau jasanezina da. Kontutan hartuta, Europar Batasuneko estatu baten gertatzen ari dela, eta Pablok jasotzen dituen trataerak eta pairatzen duen egoera ez dela batere duina. Uste dugu beharrezkoa izango litzatekeela albait arinen egoera hau bukatzea, berari dagokion epaiketa justu bat edukitzeko eskubidea bermatzea.
Gaiz aldatuta berriz, memoria gunea sortzeko erakundeek emandako pausoa ospatu du Martxoak 3 elkarteak, hain zuzen ere, elkarteak oniritzia eman dio erakundeek urtarriaren 26an bidalitako azken proposamenari eta Memoria Gara plataformak bat egin du erabakiarekin. Hala, aste honetan, Jaurlaritzak eta Arabako Foru Aldundiak parte hartzea onartu dute eta estatutuak sinatu dituzte. Martxoaren 3an ordea Gasteizko udalak egingo du sinaketa. Hori gauzak horrela, memoria gunea nolakoa izango den eta zer eskainiko duen erabaki behar dute datozen hilabeteetan. Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman zion erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta horrekin hitzitzat jo du memoria gunearen oinarriak ezartzeko abiatutako negoziazio prozesua. Erakundeek patronatuan parte hartzea onartu dute eta estatutuak sinatu dituzte. Horrela, prozesuak hainbat hilabete geldirik egon ondoren aurrera egin du. Erakundeok fundazio honen estatutuak onartuta eta 3 erakundeen parte hartzea berretzita, uste dugu pausu erabakigarria ematen dela, fundazioa bera sor dadin, eta horrela beteko dela gasteiztar asko eta askoren nahia, 1976an izan ziren gertakari eta malgarri haien inguruko aitortza eta memoria egiteko. Gobernuaren kontseiluak argi berdea eman dio, Arabako Foru Aldundiak Martxoak 3 memoria gunea fundazioan patroi gisa parte hartzeari. Eta fundazio horren estatutu arautzaileak onartu ditu. Memoria gunea abian jartzeko akordioak 3 oinarri edo baldintza izango ditu. 2021eko hitzarmena errespetatu beharko dute, fundazioaren estatutuen helburuak zuzenduko dituzte eta biktima bat egongo da lehendakari ordetza postuan. Eta bueno, esan beharra dago, naiz eta nahiko nekagarri esan presozio honetan egotea, indarrak atera ditugula, aurrera jarraitzeko, presionatzen jarraitzeko, eta azkenik lortu dugula, eta guretzat izan dela garaipen bat, lortzea 2021ean adostutako lankidetza hitzarmen hori aurrera eramatea. Gauzak horrela memoria gunean nola izango den eta zer eskainiko duen erabaki behar dute hurrengo hilabeteotan. Ez genuen nahi, argi genukan ez genuela nahi izatea nolabait memoriaren enkapsulamendu bat, nahi genuen izatea zentro ireki bat, zeinak lotuko dituen atzoko eta gaurko borrokak, Martxoaren 3ak ere hori irakasten digu. Bestalde, Espainiako gobernuak patronatuan sartzeko asmoa iragarri du. Aurrekontu orokorretan proiektuarentzako 600.000 euro bideratu ostean. Eusko Jaurlaritzak, Arabako Aldundiak eta Gasteizko udalak ziurtatu dutenez ez dute eskaera ofizialik jaso. Biktimen elkartea berriz erabaki horren aurka azaldu da. Heriotzak izan ditugu izpide lehenxeago eta orain iragan astean Donibane Loizuneko Tomas Akinokoa liceo pribatuan gertatutako ezbeharrari helduko diogu une batez. 52 urteko irakasle bat zendu zen, 16 urteko ikasle batek labankadaz eraso egin ondoren ezbeharrak zur eta lur utzi du Euskal Herriko hezkuntza komunitatean, gainera gertaeraren lekukoek, ikastetxearen inguruko pertsonek, trauma osteko estresaren sintomak izateko arriskua dute orain hain zuzen ere afera horri heltzeko kameraren beste aldean dugu Euskal Herriko Unibertsitateko Psikologia Fakultatean irakasle den Aitor Aritzeta. Kaixo, Aitor? Kaixo. Tira, 11 emozio sorrarazi ditzake halako gertakari baten lekuko izateak, ez da, zer nolako baliabide psikologikoak eskaini beharko litzaizkie hezkuntza komunitateko kideei eta halako gertaretan ez nolako beharrak nabarmentzen dira? Bueno, lehenik eta behin ondo adierazi duzun bezala horrelako gertakizun batek sortu ditzake trauma osteko estresa egoera bat. Eta kasu horietan, lehenengo ebaluazio egin ostean eta ikusita ez irakaslerik, ez gurasorik, ez dagoela oso egoera komplikatu batean, importantea da espazio batzuk ematea emozioak edo sortzen diren emozio intensitate horiek ventilatzeko, ezta? Zentzu horretan ere iruditzen zait importantea hezkuntza komunitateari, gurasoei, ikaslei, irakaslei ere komunikazio esparruak eta eskaintzea, eduki dezaketen aukera ere adierazteko
nola sentitzen diren, nolako emozioak eta pentsamenduak izaten ari diren, eta bereziki horrelako egoeratan sortzen diren ondoezagatik eta suposatzen duen traumagatik eduki dezaketen arazoak plazaratzeko edo adierazteko lo arazoak direla edo berriro ere irudiak bere burura etortzea edo larritasun sentimenduak izatea, ez? Zentzu honetan, nik uste dut importantea dela adieraztea horrelako espazioetan, ikastetxeetan, interesgarria litzatekela ere psikologo gehiago edukitzea, ezta? Zentzu batean, aukera emango digutelako diagnostikoak eta egiteko prebentzio ikuspegi batetik. Jakinda ikasle batzuk egoten direla batzuetan egoera larrietan, ez bakarrik bullying kasuak direlako, eta bezik eta buru osasun arazoak ere bertan daude, eta modu errez batean, baliabide gehiegi gastatu gabe, iruditzen zait diagnostikatu daitekela zein den ikasle desberdinen egoerak eta baita ere horrekin ekiditu horrelako gertakizunak, ez da. Bai ez, gainera, kasu honetan bestak beste ikasleak dira gertakariaren testigu nagusi, ez, gazteak, nerabeak, horrek zer nolako importantzia du edo bada ezberdintasunik ez edadearen kontu horrekin? Bueno, kontuan eduki behar da, nerabeak oso bizitzaren etapa komplikatu batean daudela, ez? Beraien identitatea eraikitzen ari dira, munduan lekua topatzen ari dira, nor naiz ni galdera horri erantzuten saiatzen ari dira, eta zentzu horretan nerabezaroan sortzen dira identitate krisi importanteak, ez? Horrelako gertakizun batek, ez dauka zergatik, baino identitate krisi prozesu batean baldin bazaude, edo bereziki hauskor sentitzen baldin bazara, zure egonkortasun emozionala ere kaltetu dezake gehiago, ezta? Orduan bereziki arreta jarri behar da, haurtzaroan, nerabezaroan horrelako gertakizun traumatikoak gertatzen direnean. Zeren askotan, nerabeak askotan egiten dutena da, barrura joten dira, blokeatu egiten dira, ez dute sentitzen dituzten emozioak edo dituzten pentsamenduak adierazten, lotxagatik, ez dakitelako oso ondo jasoak izango diren, eta horregatik iruditzen zait importantea bereziki adin honetan espazio lasaiak ematea komunikatzeko sentitzen dutena, eta nolabait denon artean interpretazio kolektibo bat eraikitzeko eta relato positibo bat eraiki dezaten beraien buru osasuna ahalik gutxien kaltetua izan dadin, ez? Ez gainera, kasu konkretu honetan erasoa burutu zuen gazteak buruko gaitz bat du, eta horrek buruko osasun arazo bat jokabide kriminalekin izan dezakeen, ez, loturaren inguruko eztabaida piztu du nolabait asaltze arrenarin. Nola iristen diozuzuk horri? Lehenik eta behin esan beharra dago, ez dago, historian zehar, eta jokabide kriminalak aztertzen baditugu, buru osasuna arazo daukaten pertsonen daukaten jokabide kriminala harremana oso txikia dela, ez? Datuak eta estadistikak horretarako daude. Eta gero iruditzen zait oso importantea, zuen lana kontuan hartuta, ez? Komunikabideak eta denok gizartean ere ez dezagula horrelako harremanak egin, ez? Buru osasuna eta jokabide kriminala. Bereziki, dugun helburu baten kontra dijoalako, ez? Buru osasun arazoak ahalik eta gehien normalizatu behar dira, eta ahalik eta modu normalenean partekatu behar da. Eta norbaitek ahotsak entzuten baditu, depresio egoera batean baldin badago, antsiedade larria sentitzen badu, oso egoera oskor batean sentitzen bada, sentitu behar du naturaltasunez espazio bat partekatzeko, familiarekin, lagunekin. Eta partekatze hori, sozializazio hori, normaltasun hori lortzen baldin badugu, aldi berean ekidituko dugu buru osasuna estigma batean bihurtzea. Eta plazaratze hori komunikazio horri esker emango dizkigu aukerak ere prebentzio jokabideak edo estrategia garatzeko. Eta horrekin batera, aukera gehiago izango dugu gizartean, buru osasun arazoa dauzkaten pertsonei laguntzeko eta behar dituzten baliabideak eskaintzeko. Eta bukatzeko Aitor lehen eman dituzu gako batzuk, ez da apur bat egoera honi bide emateko, ez, zer nolako neurriak hartu ahal izango liatezken, hala ere epe labur batean, ez, normaltasuna izatea bidean zein beharko luke izan lehenbiziko urratsak?
Bueno, nik uste, leheno aipatu nuen bezala, ez? Importantea dela ebaluatzea, diagnostikatzea zein den egoera, ikusi gazteak eta nerabe familiak irakasleak nola dauden, eta kontuan hartu hori, ez? Emozioa ventilatzeko espazioak ematea, komunikazio esparruak sortzea, eta gero ere transmititzea mezu bat, ez? Prozesu hauek, normaltasunerako prozesuak izan behar dira progresiboak. Ez da komenigarria ezer gertatuko ez balitz bezala egitea eta alde batera edo ekiditzea gertakizuna larritasuna sortzen digulako horretaz hitz egitea. Ez iruditzen zait, importantea dela gertakizuna bere lekuan jartzea, errelato bat garatzea, azalpena bat topatzea eta horrekin batera poliki ulertzea batzuetan eduki dezakegula horrelako irudiak edo sensazioak edo ondoezak edo beldurrak eta horiek normaltasunerako bideko prozesu normal bat bezala ulertu behar dugula, ez? Progresibo izango dela eta konbeni dela ere progresibotasun horretan sentitzea geroz eta hobeto sentituko garela eta gertakizun honek utzi duen aztarnak denon artean gainditzen jongo direla eta noski berriro egoera normal batera bueltatuko garela. Ondo da, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa. Aitor, mila esker gurekin gaia lantzarren ondo izan eta hurrengora arte. Hurrengora arte, sarkada bat. Tira, eta honekin orain kulturarlora egingo dugu salto, eta horretan gaur kameraren beste aldean dugu Udane Arbeo lankidean, izan ere Gipuzkoa aldean kultura eragilei dirulaguntza banatuko zaizkie, eta beraz, kaixo Udane, konta iguzu ez, nola banatuko den? Bai, eguerdion danoi eta zuk esan bezalaxe, azken 4 urteetan 2020tik ona 21 milioi euro inbertitu dira Gipuzkoako kulturan, piztu kultura planaren baitan eta aurten 2023 honetan 6 milioi euroko dirulaguntza eskainiko dute. Lurraldean Gipuzkoan proiektu kulturak garatzeko bidean finantzaketa nagusi bihurtu da plan hau, eta pandemiaz geroztik proiektu horien etenaldiaren ostean, jarduera kultural etenaldiaren ostean, martxan jarri ziren sektorean zegoen krisiari aurre egiteko. Hori hala, urtengo planaren baitan 5 jarduera ildo nagusi ezarri dituzte, lehenengoa kultura egunerako laguntzak, bigarrena udal eta museetarako laguntzak izango dira, hirugarrenik sortzaile zuzendutakoak daude eta azkenik enplegua sustatzeko jarduerak eta proiektu estrategikoak ditugu. Isa 6 milioi euro, baina azkenerako gu konturatuta gauz eta onartu behar dugu diru hau, milioi hauek, kopuru hauek, palanka baino ez dira martxan dauden eta martxan jarri nahi diran proiektu guztiak sustatzeko eta eragiteko. Somos Lugo, encantado de conocerte con tu Lugo. Vive al ritmo de tus sueños donde estés, tírate sin miedo, emergerá la red, la causa es del efecto que es amor, movimiento. Somos Lugo, somos Lugo, somos Lugo, encantado de conocerte con tu luz.
kulturarekin jarraitu zuen Javier Muguruzak bere azken diskoa aurkeztu du gaur, ez da, zer dakar lan berriak? Bai, alaxe da, eta hementxe dugu azken diskoa, Txitxarroa eta Atuna jolasez beteriko diskoa dela esan dezuegu, eta zoriontasuna dastatu daiteke bera entzunez. Metaforak eta onomatopeiak topatu ditzakegu abestietan, eta literaturak, poesiak eta musikak bat egiten dute disko honetan. Leire Bilbao idazlea izan da lan berriaren hitzen egilea, eta Bilbaoren poesiari musika jarri diote ondoren, bai Javier Muguruzak eta baita beste hainbat musikariek, eta honakoa izan da emaitza Txitxarroa eta Atuna. 10 abestik osatzen dute diskoa, eta Haur, Guraso eta Aiton Amonei zuzendutako diskoa dela adierazi dugu, hain justu Javier Muguruza artistarekin egoteko aukera izan dugu, eta hona hemen kontatu diguguna diskoan bertan zer topatuko dugun. Musikariak eta ekipo nahiko antzekoa da, baina esango nuke registro desberdina dagola, ez? Aurrekoan, bat aipatzearren, Inigo Astizen hitzak ziren, eta esango nuke, ganberroxeagoak edo zirela, eta hauek behar bada goxoagoak, bururatzen zait, ez dakit, bereizteagatik pixkat, ez? Instrumentazio aldetik esango nuke rockeroagoa zela, hau behar bada jostalariagoa, batez ere ritmikoki eta jakina, letregileen zera, firma, sinadura, hor dago eta horrek markatzen du giro bat. Eta bukatzeko Donostian zaudela aprobetxatuta igande honetan Lilatoia lasterketa egingo da hirian, joan den ostialean aurkeztu zuten udaletxean, zer gehiago dakigu, Dane? Bai, igande honetan ospatuko da Lilatoiaren 33. edizioa, eta aipatzekoa inoizko parte hartzaile handiena izango dela 5 kilometroko lasterketa honek. Iaz 5.000 emakumeak hartu zuten parte, baina aurten 6.000 emakume izango dira lasterkariak, eta jada antolatzaileek aipatu dute izen ematea itxita dagoela. Goizeko 10:00 Bulebarren ekingo diote 5 kilometroko lasterketari, eta ondoren Alderdi Ederren 11:30 emango dituzte sarituen izenak, eta bertan emango dira sari horiek. Esan bezala, Bulebarren 10:30 ekingo diote lasterketa honi, eta aipatzeko bestalde antolatzaileez gain 250 lagun izango direla laguntza ematen, voluntario gisa, eta zenbaki hori ere nabarmentzekoa. Ondo da, Udane, bada honekin hemen utzi behar du konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Bai, mi esker. Eta kirolen bueltakoekin jarraiki, bi urratxera baino ez dute Espainiako kopako finala Osasunak eta Atletikek, eta aurrenekoa gaur egin nahi dute Sadarren jokatuko den neurketan. Partida historikoa da Gorritxontzat, aurrez soilik 5 aldiz jokatu baitituzte kopako finalerdiak. Atletikentzat ordea ez da gauza berria, azken 3 aldietan iritsi dira finalaren atarira, eta 3-2 gainditu dute kanporaketan. Zurigorriek behingoz atera nahi dute 2009az geroztik galdutako post finalen arantzan. Lehenik ordea konfiantzaz beteriko aurkari baten kontra aritu beharko dute, izan ere Sevillaren aurkako garaipenak auspotuta iritsiko dira gorritxoak gaurko partidara. Atletik berriz zalantzati dago. Eta honekin iritsi da gurean gaur magazineko lehenbiziko atalaren bukaera, eguneko elkarrizketari bide emateko, eta gaurkoan atzo bertan Asier Blas, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta zientzia politiketako doktorari eginiko elkarrizketarekin utziko zaituztegun, batetik Pablo Gonzalezen kartzelaldia izpide, eta bestetik Ukrainako gerrara begira, beraz laster izango gara bueltan.
Erdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur gonbidatu nagusi gisa hemen dugu gurekin Asier Blas, zientzia politikoetako doktorea, baina geopolitikari iritsita gaurkoan ez Ukrainara begira jarriko gara, beraz ondo etorri. Eguerdion. Eguerdion, eta hasteko agian ez, Pablo Gonzalezen aferaz galdetuko dizut, ez ze markotan kokatu genezakeen ez bere atxiloketa eta horren inguruan gertatu dena izan ere, gaurko egunarekin ez urtebete egiten du preso dagoela ez, ze azalpen da honen atzean? Urtebete preso dagoela eta gainera urtebete isolatua edo ia isolatua dagoela. Kontutan izan behar dugu, Pablo González atxilotua izan zala, orain dela urtebete, hain zuzen ere, eta egon zen zenbait hilabete isolatua. Harremanik gabe bere familiarekin, harremanik gabe bere konfiantzazko abokatuarekin, eta gerora orain ere isolatua dago. 23 ordu ematen ditu bere kalabozoan, ordu bete dauka patiorako, patio txiki batetan, eta bakarrik dago, zakarremanik beste presoekin, eta familiaren bisita bakarra izan du, besterik ez. Bere bikotearen bisita, ezin ditu deiak egin baitz egiteko bere semeekin, edo bideo deiak ez ezer, eta alde horretatik praktikan ia isolatua dagoela esan genezake. Beraz, Europar Batasuneko oinarrizko eskubideen karta urratu eginda gutxienez 18 artikuluetan, eta hain zuzen ere lehengo astean jaso nuen bere gutun bat, eta esaten zidanagatik, bera oain badauka aukera ikusteko Poloniar telebista kate bat, emititzen duena polonieraz, bielorrusieraz eta ingeleraz. Eta esaten du horrekin, gutxi asko ideia bat egin dezakela nola doazen gauzak gerran, ezta? Zen naiz da kate berdina izan, Poloniaeraz emititzen duenean askozaz ere jarrera juliganagoa dauka, nola baitere, baretu egiten da jarrera hau ingeles ez danean, naiz eta oso natozalea izan, eta oso mendebaldarzalea, eta bielorrusieraz emititzen dutenean, askozaz profila palagoa dute, ze, karo, Bielorrusia lerrotuta dago Errusiarekin, eta nahi dana da, konbentzitu bielorrusiarrak bilakatu daitezen mendebaldarzaleak, ezta? Eta horrekin esaten zian, horrekin ideia bat egiten dut, eta ulertzen dut zerratik ez ninduten utzi sartzen Ukrainan gerrarei buruz informatzeko. Hain zuzen ere, konturatu dana da, propaganda gerra bat dagoela momentu honetan, eta bera bezalako kazetari independientea, Errusieraz dakiena, 2014tik lanean dagoena, eta gainez lanean egon dana lekuan, Ukrainan alde batean eta bestean. Oso arriskutsua izan ziteken, eta bide batez, bere atxilotuta ere bai, mezu bat transmititzen zaie kazetariei. Kontuz, informatzerakoan, dozen momentutan atxilotuak izan zaitezkete, eta alde horretatik kazetari askok autozentsura aplikatzen dute. Gogoratuko dugu egun horretan, adez, atxilotu zuten egun horretan, afaltzen egon zala Aiestaranekin, Mikel Aiestaranekin, eta Ibai Arbiderekin. Ibai Arbidek ere tuit bat jarri zuen horri buruz, gero borratu egin zuen, eta esplikatu zuen, beldur zala, eta horretarako balio du bere atxiloketak nire ikuspegitik. Batez ere, badirazpen askatasuna mugatzeko eta kazetariak baldintzatzeko eta autozentsura aplika dezaten bultzatzeko nola baitere. Bai, gainera azalduzun argazki hori ez, telebista katena ez, hizkuntzena bada gerraren bestelako argazki bat azaltzeko ere asko ematen du, eta hor, urtebete pasatu da ere, Ukrainaren inbasioa hasi zenetik, nola gogoratzen duzuzuk ez, hasiera hori zer espero genuen, eta zer orain ez, nolako irakurketa egin daiteke? Momentuan, inbasio zitzanean, gehienek ez duen pentsatzen inbasio hori emango zanik tamaina horretan, ezta? Donbasetik kanpora joango zanik. Eta hor, gogoratuko dugu segurenik azarotik zeudela gauza, gora eta bera, eta ematen ziren data batzuk, eta hasiko da hemen, eta beste bat, eta orain gontanez, 2 aste barru dena helakoa, eta etzan iristen, azkenean iritsi izan, eta batzuk espero zuten azan azkar joatea inbasio hori. Ez nuen asmatu inbasioaren gertaeran, baina asmatu nuen esanez, inbasioa gertatzen baldin bazan, ez zela azkar joango, inundik inora. Zergatik, Ukraina handia da, eta 150.000 soldadurekin ezin da hartu Ukraina. Kontutan izan behar dugu adibidez, Pragan, Txekoslovakiako inbasioa gertatu zanean, Sobietar Batasunak eta Varsoviako itunak egin zutenean, 1,5 milioi soldadu, baina gehiago erabili zituztela, 4 aldiz txikiagoa dan
herrialde batetan, eta gainez sovietar eragin esferan zegoen herrialde batetan. Ukraina, azken urte honetan esplikatu duen bezalaxe, Jens Stoltenberg NATOko idazkari orokorrak esplikatu duen bezalaxe, Ukraina 2014tik mendebaldearen eraginpeko lurralde bada. Eta NATO bertan dago 2014tik. Beraiek ez dira, Ukraina ez da NATOko kide, baina NATO Ukrainan dago 2014tik, ejertzitoa entrenatzen, ejertzitoa armatzen, aholkularitza lanak egiten, beraz garbi zegoen, gainera konektatuta dago lurrez NATOko herrialdeekin, garbi zegoen Ukraina ezingo zala hartu era azkar batean, naiz da hori zen Errusiaren asmoa. Eta hor Errusiarrek huts egin zuten, huts handi bat, ze pentsatzen zuten bizpahiru astetan, horrelako inbasio bat gero etzana izan eskala hain handiko esan zigutena bezalaxe. Errusiak Ukraina okupatuko du, ez daka gaitasunik Ukraina oso okupatzeko, baina nahi zuena zen nolabait ere presionatu Kieveko gobernuak utzi dezan, boterea, hau da, dimiti zezan, estatu kolpe bat errazteko, edo gobernuari derrigortzeko Errusiak Moskun nahi zituen baldintzetan bake akordioa sinatzeko. Eta hori, garbi dago, agerian dago, bistan dago, ez dara gertatu. Bai, ez da, eta esan duzu ez, espero zen harin izatea, ez, Rusiak lortuko zuela bere helburua, baina, hor, Ukrainaren posizioa espero zena, baina asko zindartzuagoa izan da, eta hor, esanguratsua da ere, nazio artean izan duen estrategia edo bintzat ez laguntza eskatzori, eta horren bueltan mugitu den guztia. Zein, nola uler daiteke, Ukrainaren jarrera gertakizunaren aurrean? Ukrainarena, hori izan nik uste Rusiarrek egin zuten hutsegite handienetako bat. Pentsatzea Ukrainarrek ez zutela borrokatuko. Ukrainarrek ejertzitua 7 urte daramatza gerra zibil batetan, 2014tik. Orduan, ordutik, Ukrainako ejertzitua asko indartu da, OTANen aholkularitza dauka, eta laguntza, eta gainera dakatena da prestatuta zeudela. Parte handi batetan. Donbasen lubaki asko prestatuta zeuden, eta honi aurre egiteko gainez Merkelek esplikatu du, Holandek esplikatu du, Zelenskik esplikatu du, Poroshenkok esplikatu du. Denek esplikatu dute, 2014tik 2022 bitartean Ukraina egin duena dela prestatu honetarako. Eta bake akordio batzuk sinatu ziren, Minsk bat eta Minsk bi, eta ez dala inoiz egon borondaterik Ukrainagatik bake akordio horiek aurrera eramateko, ze bake akordio horiek beti izan balira, momentu honetan Donbas Ukraina izango izateke, baina autonomiarekin. Eta sira-siratik, Zelenskik eta Poroshenkok esan bezalaxe, ez zekaten asmorik Ukrainan bake akordio horiek betetzeko. Holandek eta Merkelek zer esan ziguten? Bake akordio horiek esker, 7 urte izan ditu Ukrainak indartzeko bere ejertzitoa, eta aurre egiteko Errusiar inbasio horri, eta gero, zer esanik ez, NATOren konpromisoa oso irmoa izan da, segurenik Errusiak pentsatzen ez zuen modukoa. Beraz, programatutako gerra zen. Bai, dudari gabe, programatuta zegoen, aspalditik, eta gainez aspalditik aipatuta zegoen, Ukrainara iristen baldin bazan NATOren zabalkundea, hauxe gertatuko zala. Merkelek berak esan zuen 2008an, Bukaresteko NATOren goi bilera batetan. Esan zuen, Ukrainara iritsiko baldin bada NATO, jakin behar dugu gerrara guazela, baina ez Merkelek bakarrik. Kissingerrek, Berzinskik eta Amerikako estatu batuetako politikari eta aholkulari askok aurretik esan zuten. Bidenek berak esan zuen, Baltikora iritsita ere, hau da, Baltikoko herrialdetara iritsitaren NATO, horrelako agerkari baten aurrean egongo ginatekela. Eta ez dira izan Baltiko herrialde, baina azkenean Ukraina izan da. Bai, ez, orain badirudi, kasik, Lubaki gerraren antzare hartu duela, ez? Izan ere, noski Errusia zen daiteke konformatu, ez? Hasieran agian helburutzat zituen lurralde horiekin, ez? Eta orain, ze helbururi jarraitzen dio, ez? Inbasio horretan. Arazoa da, alde batetik, Ukrainak eta Errusiak sartu direla dinamika batetan oso zaila dana, negoziazio batzutara joatea, ze beraien populazioen aurrean defendatzea hartu dituzten erabakiak oso zaila da, alde batetik. Ikusten baldin badugu Ukrainak, aipatu dugu bezalaxe, ez du asmorik izan, bake akordioak betetzeko. Horrek zer esan nahi du? Bake akordio horietan aitortzen zana, baina egoera txarrago bat adosten baldin bada negoziazio batzuetan, herritarrek esango dutena, eta orduan urtebete gerran suntsipen guztia, hildakoak, ekonomiaren egoera, zertarako.
esan nahi duna da, Ukrainak gutxienez Donbas guztia berreskuratu behar duela. Ze hori baitzen, Minskeko akordioek segurtatzen ziotena, autonomiarekin, orduan, konkistatu beharko luke Donbas guztia, eta noski autonomiarik gabe Donbasentzat. Errusiaren kasua antzekoa da. Errusiak momentu honetan, inbasio hasten duenean, horrelako erabaki bat hartzen duenean, nazioarteko legedia utziz, eta erabaki bat eramaten duena Ukraina eta Errusiaren arteko etsaitasuna muturrera, eta pentsatu behar dugu historikoki Ukrainak eta Errusiak harreman handia izan dutela, gertuko herrialde bezala, gertuko nazioak bezala kontsideratu direla, familiak nahastuta daudela, eta badakizu horrelako erabaki bat aurrera ematen dezunean, gerra luze bat bilakatzen danean, denbora askorako, ez baldin bada betirako, sortuko da Ukraina berri hau izango da oso anti-errusiarra. Eta hori lortzeko hartu dituzun erabaki guzti horiek ez badizute inolako onura adierazgarririk ematen, hau da, Donbasetik haratago ez badituzu lortzen lurralde gehiago, bere etxean ere Putinek eta bere gobernuak arazoak izan ditzake. Bai ez, beraz, aipatu duzun horretaz aparte ez, beste arrazoi dira ez, gerra honen luztapenerako ez izan ere hor, badago, Rusia, Ukraina aipatu ditugu, baina kanpoan ere ez, badira beste eragile batzuk, eta horrez, zegatazkari dira jokatzen gerra honetan? Gerra hau dagoeneko ez da gerra bat Errusia eta Ukraina artekoa, gerra hau da NATO, batez ere Amerikako Estatu Batuak eta Errusia artekoa. Kondolitza Raisek idazten zuen, esanez, zoragarria da, dauzkagula Ukrainarrak, gure alde, odola gure alde ematearen alde. Eta azkeneko tantar arte gainera. Hau da, egiten ari dira guk nahi dugun gerra hori, Errusiaren kontra. Eta prest daude, azkeneko odol tanta eman arte, ez da? Orduan, momentu honetan, gerra hau dimensio desberdina dazka, eta dimensioa da, Amerikako Estatu Batuak eta Errusiaren arteko gerra hau, NATO eta Errusiaren arteko gerra hau, Ukrainaren bidez, delegaturiko gerra bada. Amerikako Estatu Batuen zerbitzura, Ukrainak egiten du. Eta gainera hori horrela izan da hasiera-hasieratik, ez dago dudarik, baina dimensio hori gailendu eginda apiriletik aurrera. Zergatik? Martxoan, egon ziren elkarrizketa batzuk, bitartekaritza lan bat egin zuen Israeleko lehen ministro ohiak, Bennetek, Israel ez da ezerren susmagarri, mendebaldarzalea, Amerikako Estatu Batuen aliatu finenetako bat, eta Bennetek esplikatu digunagatik, Ukrainak eta Errusiak borondatea zuten gatazkarekin, gerrarekin amaitzeko. Ahalik eta azkarren. Eta gauzak ondo bidean zioa zen, baina Amerikako Estatu Batuakek debekatu egin zituen elkarrizketa horiek, Benneteri esan zioten haizu onarte, hau ez da posible. Zergatik, hain zuzen ere, Amerikako Estatu Batuakek, Lloyd Austinek esplikatu bezala, Amerikako Estatu Batuetako defentsa ministroak, defentsa idazkaria handeitzen dioten moduan, gerra luze bat nahi zuten Errusia igatzeko. Beste elkarrizketa batzuk egon ziren, eta hau gainez aurrera desente gehiago egin zuten, Turkian, apirilean. Erdoganen bitartekaritzarekin, Ukrainak eta Errusiak ia akordio bat lortu zuten. Ukrainska Pravda, Zelenski zalea den agerkari digital bat, Ukrainako agerkari digital nagusienetako bat, argitaratu zuen artikulu bat, Ukrainako goi funtzionarioen iturriak aipatuz, esanez, Errusiak eta Ukrainak akordio bat lortu zutela, zenbait ñabardura falta zirela, zenbait xehetasun itxi behar zituzten, eta sinatzea falta zen. Baina Amerikako Estatu Batuak eta Erresuma Batuak blokeatu egin zuten, ez zioten utzi Ukrainari hori egiten, ze horren trukez esan zioten, jarraitu behar dezu borrokan, eta guk armatu egingo zaitu dugu askozaz gehiago. Ze gogoratuko dugu, inbasioa izanean, Bidenek esan zuen, ez ziola emango Ukrainari armamendu ofentsiboa, bakarrik defentsarako armamendua. Hortik aurrera gauzak aldatu egiten dira, orduko ere da Johnsonen bisita Kievera, Londonetik hartu zuen hegaldi bat, eta mendebaldeko lehen politikari izan zen Kiev eta Zelenski bisitatzen gerra egoera horretan. Eta noski esan zion, ezin dezu sinatu bake akordio hori. Beraz, nork izan du interesa handia gerra hau luzatzen, batez ere Amerikako Estatu Batuak eta ardatz anglosaxoiak, Kanada, Britainia Handia, Australia, Zelanda Berria. Bai ez, eta guzti horretan esaterako Europak ez nolako papera jokatzen du, izan ere, tira ez, aipatu duzun kontu hau, azkenan ez, kaxoi baten sartu gura izan den arazo ez kontua ere bada. Bai, Europa da, gatazka guztienetan, noski galtzaile nagusiak, Ukrainarrak eta Ukraina da. Lehen
lehen postuan badi dudarik gabe. Bigarren postuan egon lirateke segurenik errusiarrak, zer rusiar asko hiltzen ari dira ere bai Ukrainan, baina gero kaltetu nagusinetako bat Europa da. Dimentsio ekonomikoan ikusten ari garenez, baina baita ere dimentsio politikoan. Europa momentu honetan latinoamerikanizazio prozesu bat bizitzen ari da. Amerikako Estatu Batuak erabiltzen ari da Europa bere atzekaldeko patio berri bezala. Subalternizatuta dauka, erabat menpekoa da politikoki, ekonomikoki eta militarki, eta iaia esango nuke ekonomikoki inkluso kolonizazio ekonomiko bat bizitzen ari da Europa, bere soberania guztia izan zeukan apur, etzekan askorik galtzen ari da, eta horren adierazle esango nuke, adierazleriko berena da Nord Stream bat eta biren kontrako erasoak. Zure aliatuek erasotzen zaituzte, Alemaniako kasua oso esanguratsua da, eta itxumutu gortz zaude, ez dezu ezer esaten, eta humiliazioa pairatu egiten dezu, bakarrik etxean. Eta badakizu nor izan den. Mundu guztia daki nor izan den, ez dakagu argazkia, ez dakagu bideoa, oso esanguratsua dia dauden zantzu guztiak hasieratik. Eta arlo ekonomikoan ikusten baldin badugu, Europar Batasunak momentu honetan bere gas eta petroleo hornitzaile nagusia Amerikako Estatu Batuak da. Aspaldiko proiektu bat zen Amerikako Estatu Batuena saltzea Europari bere gasa, bere gas likuatua, ez dena baten ekologikoa, itsasuntzietan datorrena, eta askozaz garestiagoa dana. 3-4 aldiz garestiago ordaintzen ari gara gas hori, eta horrek zer eragin izan du Europan? Bereziki Alemanian, bere industriak lehiakortasuna galdu du. Eta lehiakortasuna galtzeak esan nahi duena da, bere enpresa asko joan direla Amerikako Estatu Batuetara, zean gasa eta petroleoaren prezioa eta elektrizitatearen prezioa asko zazen merkeagoa da. Eta gainera han Green New Dealaren aritik subentzioa jaso daitezke. Beraz, nolabait ere, aidana egiten Amerikako Estatu Batuak da dumpina Europari. Desindustrializatzen ari da, industriak joaten ari da Amerikako Estatu Batuetara, batzuk ere Txinara, baina gehiengo Amerikako Estatu Batuetara, eta horrek, pobretu egingo du Europa. Gure gastu militarra asko igotzen ari gara, gastu militarra igotzeak esan nahi duena da gastatuko dugula diru hori armamentuan, eta armamentu hori erosiko dugu Amerikako Estatu Batuei, beste odol transfusio ekonomiko bat Amerikako Estatu Batuentzat, eta guzti horren laburpen igual sintetikoena izango litzateke ikustea euroa eta dolarraren arteko harremana. Euroa asko aldu da, dolarrarekin alderatuta, ze azken batetan Europako ekonomia bereziki gaxo dago. Ze Amerikako Estatu Batuakek eta G7ak hasitako gerra ekonomikoa Errusiaren kontra, batez ere kaltetu du Europako ekonomia. Momentu honetan, nazioarteko diru funtsak, mendebaldeak kontrolatzen duen erakunde bat, esan digu 2023an Errusiak hazkunde ekonomiko handiagoa izango duela, Alemaniak edo inkluso Britainia handiak baino. Bai, ez gainera, horre beste Nord Streamen bueltako kontutxo hori, ez, esanguratsua, baina aipatu zu ez, gainera gero sabotajeak gora eta bera karbono mehatzea, ere, zabaltzera behartua ikusi izan du Alemaniak bere burua, eta komodo dago Europa bere horretan, agian ez, Amerikako Estatu Batuek gidatzen duten NATOren bideo horretan? Kontua da, Europar Batasunak ez dakala interes komun bat. Daude, interes nazional desberdinak. Eta interes nazional hauen agregazioak funtzionatu du momentu historiko batzuetan, baina krisiak datozenean, krisi ekonomikoak, politikoak edo militarrak, orduan interes horien artean talka egoten da. Oso adierazgarria izan zen, 2008ko krisi finantzieroarekin, nola ikusi genuen, adibidez, Alemania eta Greziaren interes nazionalek talka egin zutela, ezta? Edo baita ikusi dugu COVID-aren krisiarekin nola bakoitza saiatzen zen bere bidea urratzen eta bere zilborrari bakarri begiratzen, ezta? Eta momentu honetan, gerra testu inguru honetan, interes kontrajarri asko daude Europar Batasunaren baitan. Ardatz franko-alemaniarrari etzaio komeni eta etzaio gustatzen ez dago eroso egoera honetan. Baina berriz, Varsovia, Polonia, Baltikoko herrialdeak eta beste zenbait herrialde oso eroso daude, batez ere Eskandinaviakoak eta oso konexiona daukatelako Amerikako Estatu Batuekin eta interes oso desberdina dituztelako. Azteko ez direlako herrialde hain industrialak Alemania bezalaxe, ezta? Eta orduan desoroso daudenak dira Frantzia eta Alemania, de hecho, pasaden udan Frantziako ekonomia ministroak eta Alemaniako ekonomia ministroak behin baina gehiagotan esan zuten, biek esan zuten, hemen gauzak ez zioazela ondo. Amerikako Estatu Batuakek kaltetzen zuela Europar ekonomia, eta etzala bazkiden arteko harreman logiko bat, ezta? Baina guzti hori ere azkenean isilarazi da, eta momentu honetan Alemania eta Frantziak, noizbenka Frantzia gehiago
independienteagoa dalako Alemania baino, gogoratu dezagun, Frantziak azken batetan bomba nuklearrak dazka, ejertzitu independienteago badauka, eta ez dago militarki okupatua Alemania bezain beste Amerikako estatu batuengatik. Ez gogoratu dezagun, Alemania okupatuta dago Amerikako estatu batuengatik. Azken batetan naiz eta beraien interesekin kontraesanean sartu, errealitatea da oso lotuta daudela Amerikako estatu batuen interesetara, besteak beste, ejertzito Ipar-Amerikarra bertan dagoelako. Ez, baina hor, ekonomia zereari garela, kristuneko propaganda egin izan da, ez zigor ekonomikoen afera horretan, ez, aldatzen joan izan dira, ez, interesen arabera, orain hause behar dut, orain beste behar dut. Benetan nolako eragina izan du honek Errusian? Bueno, noski, eragina izan du, baina hau da, gerraren bilakaerari begiratzen baldin badiogu, Errusiak zituen espektatibei begiratuta, orain arte, urtebete ostean, esan genezake, Errusia galtzailea dela gerra. Handikan, Ukrainaren 20% kontrolatzen du gutxi asko, eta hori asko da, eta horrek ez du esan nahi galduko duenik gerra, ikusteko dago, baina bere espektatibekin alderatuta, dudarik gabe, Errusia dimentsio militarrean galtzaile da. Berriz, dimentsio ekonomikoan kontrakoa gertatzen da. Mendebaldeak zituen espektatibei begiratuta, Errusiako ekonomia ez da asko kaltetu, de hecho, zenbait dimentsioetan indartzen ari da, diversifikatzen ari da bere bezeroak, eta badirudi, gainera aurrera begira, prospekzio oso ona dituela. Hori nazioarteko diru funtsaren arabera. Beraz, dimentsio ekonomikoan badirudi irabazlea izan dela. Eta berriz, arlo ekonomiko horretan, galtzailea berriro ere garbi dagona da Europar Batasuna izaten ari dela. Ze orain arte, bazeukan lehen gaien hornitzaile fidagarri bat, eta gainez, hornitzen zuela lehen gai merkeekin. Eta hori, hemendik aurrera ez da gertatuko. Eta guzti horretan ez, langile klasea bera izango da, egoera upairatuko. Galtzaile nagusi izango gara langile klasekok, hori garbi dago, hau da, klase xea, herria, klase ertainak, hori garbi dago. Horiek izango dira kaltetu nagusiak, ikusten ari gara egunero. Inflazioarekin ez dagoela bakarrik lotuta gerrarekin, zan prozesu bat aldez aurretik zetorrena eta zer ikusi asko daukana, mendebaldean daukagu bizio batekin dela dirua inprimatzea. Nola jakin badakigun munduko edozein txokotan onartuko dizkigutela gure dolarrak eta euroak, inprimatu egiten dugu ezerezetik eta horrek badauka gero ondorio bat. Baina edozein kasutan ere joera hori indartu eginda gerragatik eta indartu eginda mendebaldeak hartu dituen erabakiengatik. Horren gerraen testuinguru horretan NATO jarraitzen du armen bueltako estrategiarekin, baina orain Txinak egin du bakerako proposamena askok interesgarritzat jotzen dutena? Bueno, Txinako bake proposamena garbi dago ez dela bideragarria, esango nuke wishful thinking ariketa badala, eta are gehiago, esango nuke pixka bat ere badala modu bat erakusteko ez daudela bakarrik hemen mendebaldetik datozen gerra hotxak, baizik eta gainontzeko hegoalde globalean bultzatu nahi dutena dela bakea. Eta urrats bat izan daiteke beti horrelako proposamen bat aurkeztea, dudari gabe, baina ez duke esango proposamen horrek bere horretan ibilbide handirik daukanik. Beraz, une honetan zeintzuk izango dira ikusiko ditugun urrengo pausak, edo zeintzuk izan daitezke, ikusten da gatazka luzera, edo luze jarraituko duela? Zantzu guztien arabera, luzerako doa. Gainera, orain dela astebete, edo egun gutxi batzuk, Putinek eman zuen hitzaspertu hortan, oso garbi zegoen bere prebisio guztiak zala gatazka luze batetara joango ginela, edo egongo ginela, ez da? Eta ez dirudi beste aukerari dagoenik. Zergatik, lehen aipatu dugu, Ukrainak eta Errusiak momentu honetan ez dituzte pizgarri asko negoziazio bat aurrera eramateko, gero Ukrainak jakin badakigu ez dakala soberaniarik hori ere erabakitzeko, hori erabakiko duena azken batetan Amerikako estatu batuak izango da. Eta hortik akaso badatoz ahots batzuk esanez, Rand korporazioa dala azken batetan Pentagonoaren think tank nagusia, Oain dela hilabete argitaratu zuen txosten batetan esan zuen, urtebeteko gerra eta gero, Amerikako estatu batuek gauzak oso ondo joan zaizkiola, besteak beste, beraik ez zuten esaten, baina nik esango nukena da, Europar Batasuna gatibu hartu dute, ahuldu egin dute beraien ekonomia eta bere ekonomiatik gizendu egin dira beraiek, eta bestalde, aipatzen zuten azan, Errusia egatu dutela.
eta bazala garaia hasteko pentsatzen nola itxi Ukrainako gatazkau hain zuzen ere zentratzeko Txinan. Hori baita beraien etxai nagusia. Eta beraz entzuten ari gara hotxen bat, eta Rand korporazioa ez da edo zer, esan bezala Pentagonaren think tank nagusia, 1948tik. Eta alde horretatik, akaso hortik etor daiteke irtenbideren bat, Amerikako Estatu Batuak presionatzen baldin badu, bake akordio bat lortu dadin. Eta Errusiaren kasuan, bere aliatuen partetik, Txinaren partetik ere presioak etor daitezke momenturen batean edo beste. Dena den horiz da ikusten oraindik martxan jarri daitezkenik presio horiek, gerraren bilakaeran oraindik ez dagoelako mugimendu gehiegirik. Eta beharko litzateke nolabaiteko mugimenduren bat, gero ja presio horiek aktibatzeko benetan. Orduan alde horretatik nik esan nuke gaudela pixkat esperoan, itxaroten, ea zer gertatzen den gerran, ea batalla importanteren badagoen edo, eta hori gertatuko balitz akaso aktibatu daitezke presio batzuk. Orduan, beraz, egoera bera desblokeatze bidean orain momentu honetan ez dago, hau izango da desblokeatzeko gai nagusia edo? Badirudi momentu honetan gauza dauden moduan, gerraren bilakaerak desblokeatu ditzazkela, bakarrik. Tristea da, baina hori da dagoen, behintzat momentu honetan ikusten dena. Eta bukatzeko Asier, euskal politika gintzan nola ikusi duzu ez dakit apur batez, halako gatazkaiko jarrerak. Ez nik esango nuke agian, ulertzen ere ez dela saia eta asko jarraitzen dutela apur batez, politika orokorraren bidea bera, batzuk alde egon daitezke, bestatzuk kontra, alde eta kontra ere zeren baitan. Ez dakit, hemendik behiratuta, Euskal Herritik behiratuta, ez lako jarrerak nabaritu dituzu. Ez dago hola jarrera partikularrik, garbi dagona da lotu egiten direla errelato nagusira, batzuk lotu daitezke errelato nagusira, adibidez Alderdi Sozialista, Eusko Alderdi Jeltzalea eta abar, oso jarrera natozalearekin, eta esango nuke gerrazalearekin. Eta gero badaude ezkerreko alderdiek, mantentzen jarrera dela pixka bat deserosoa egoera honetan, badirudilako diplomazia eskatzea eta bake mezuak bidaltzea, ia dela Errusia babestea, eta ez da horrela inundik inora. Baina alde horretatik nik esango nuke Estatu Espainiarrean eta Europan somatzen den jarreren antzeko berproduzio bat gertatzen ari dela gure alderdi sistema. Honekin denbora dela eta hemen utzi behar dugu elkarrizketa, mila esker gurean izatearen ziurrenik berriz ere heldu beharko diogu kontu honi, esan bezala emango dituelako bote gehiago, beraz horixe eskerrik asko gaur gurean izatearen. Eskerrik asko zuei. Kaixo, Afrika bibannaz eta musika nire bideoklip barrisa presentatzen nator. Ondino ikusi ez baduzue, badakizu zer egin. Playa klikatu eta dantzatu. Kalera banoa, ezin da falta. Musika jaskuetan, erritmoz betean, ere munduan galdu egiten naiz. Soinuetan bilduta, lasaitasunean. Musikaren boterea, zinezkoa da, konpara ezina. Den aldatzen dan bitartean, jarraitzen dugu, izaten berdina.
Eguerdiko ordu bata da, beraz iritsi da eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako gaur hemen ditut nirekin solasaldiari heltzeko Joserra Becerra eta Alaitz Argandoña, ondo etorri. Eta tira gaurkoan hasiko gara iparraldera begira, izan ere Hendaian etxegabe bat hilik aurkitu dute, badukagu bideo bat gaia gurera ekartzeko eta helduko diogu. Ninguna persona es ilegal. Tira, ez da lehenbiztiko pertsona hau Kaneta portuan topatu dute Hendaian, egia da ez, tonalde horretan, ez pasoa dela eta ohikoa dela ez egoera honetan dinot etxe gabeak eta errefuxiatuen topalekua bada. Eta hemen, esaten da nola berezko heriotza bezala ez ikertua den, hala ere ez da, nahiz eta ez violentzia zantzurik ez izan, ez da berezko heriotza bat. Nik uste dut, violentzia dagoela, ez? Azken finean, da violentzia instituzionala, negligentzia bat da, ez? Ez badugu kasurik egiten olakoak gertatuko dira. Gero eta gehiago ikusten ari gara, batzutan esaten dugu excepzio bat dela, baina ikusten dugunaren arabera, azken bolada honetan, ia astero agertzen da pertsona bat, edo itsasoan hiltzen direnak, edo gure herrietan hiltzen direnak, eta hori da, zerbitzu nahiko ez daudelako. Orokorrean pertsona hori badirudi zerbitzu sozialek ezagutzen zutela, eta orduan ulertezina da nola heldu den momentu bat non pertsona hori bere bizia hitza galdu duela. Azken finean, askotan komentatu duguna, ez? Gaur eta hemen etxe bizitza negozio bat bihurtu da, etekinak ateratzeko, eta horrela jarraitzen baldin badu, jende guztiaren babesa ezinezko izango da. Batzuk negozioa egin nahi baldin badute, besteak ez dute ukiko etxe bizitzaren eskubidea bermatuko. Ez, bainera, Hendaia eta inguru horretan askotan herritarrek salatu izan dute, ez? Pasabideen egoera ez dela bat ere xamurra, eta hori ez da lehenbiziko aldea gertatzen dena. Bai, eta errefuxiatuen eta etxegabeen kasuan, Alaitzek esaten duen bezala, instituzioek jakin badakite zer gertatzen den, eta jakin badakite non dauden, non pasatzen duten gaua, eta jakin badakite zein baldintza klimatologikoak ditugun. Zuk aipatu duzun bezala, ez da violentzia edo ez violentzia, ez que igual bakarrik da hotza, hotzagatik, eta hori da penagarriena, bai? Aukerak badaudela eta seguruenez tresnak egon daitezkeela, baina ez dira martxan jartzen edo ez dira irekitzen errefugioak edo eta babes falta hori da penagarriena. Azken finean beste gauza bat izango balitz, bentsa ezagun sorte txarra, baina kasu honetan ez da sorte txarra bakarrik. Gainera, askotan hitz egin dugu hemen, batzutan antolatzen dira olako etxe, alberge edo olako eraikinak jendea aukera hori eukitzeko, baina irizpideak normalean ez dira bat ere malguak, oso gogorrak dira betetzeko eta hori, ez da ikusten erakargarria dela edo atsegina dela hori ongitorri bat egiteko bai kanpokoentzat, bai hemengoentzako, batez ere hori etxe bizitzaren falta hori konpontzeko edo. Eta gero beste aldetik bebai nik uste dut garrantzitsua dela, zuk komentatu duzuna, batzutan dela hotzagatik, eta nola polizia batzutan ateratzen dituzte pertsonak beraien, ez dakit nola esan, etxeloetatik edo, eta kentzen dizkiete dauzkaten gauza guztiak, losakuak, mantak eta dandana, eta oso zaila da haientzat berreskuratzea hori edo berriro topatzea olako tresnak bizi ahal izateko edo lo egiteko gauean. Eta bebai azken bolada honetan ikusi egin da nola hemen Deustuko Herriberan jendeak aleratzea izan da, pabiloietan bizi direnak eta modu ez onenean,
zentzu batean, eta nik uste dut hori ez dela izan behar poliziaren funtzioa, askotan hitz egin dugu hemen zein izan beharko den eta zein ez, eta gainera hori, ez badiogu eskaintza duin bat emoten, ezinezkoa da, dauzkaten gutxiena, hori kentzea, ez? Eta hori da niri pena ematen dian. Baina gutxieneko laguntza batzuk emateko berez baliabideak udalek izan, edo gobernutik, edo erakundeek badituzte, eta zerraitik ez dira jartzen martxan? Bueno, pues hori da galdetu behar dieguna, zergatik ez, denok dakigu neguan gaudela, eta ez bakarrik Hendaian, Irunen ere errefusiatuekin, Bilbon, Barakaldon, hiri guztietan galdera berdina egiten diegu. Badakigu neguan gaudela, badakigu igual urte osorako babesak edo albergeak ez direla beharrezkoak, baina bai momentu honetan bai beharrezkoak direla. Eta, ireki behar dira behin-behineko albergeak eta behin-behineko babesak hori ekiditzeko. Hori, gaixotasunagatik izaten bada, baina hotzagatik izango balitz oso penagarria izango litzateke. Geure elkartasuna, geure gizartetasuna edo non geratzen da. Baina nik uste dute hori albergeak eta hainbat diru laguntzak irizpide zorrotzen menpe daude. Orduan batzuk ez daukate aukera ez da hori eskatzeko, ez? Ez baldin badeko zu ez basauz erroldatuta eta holan badauze hori irizpide batzuk bete ezinezkoak direnak betetzeko pertsona batzuentzat, eta gero albergeak beraien ordutegiak, beraien arauak. Nik uste dut arautegi bat egon beharko dara, baina igual malguntasunez jokatu behar da, eta are gehiago olako egoeretan gaudenean nonotza jendea hiltzen du. Hori da ikusten ari garena. Baina hor, egoera normalizatzeko bidean, errefuxiatuen egoera normalizatzeko esaterako ez, zehar eta antzeko erakundek salatzen zuten, askotan pilota badela ez, pertsona horrengan ez, eurek ez, etortzean bideratu bardutelako euren egoera ez izan legalizatzeko edo danalako. Eta hor, azaltzen zuten esaterako, eta nik kuriosa egiten zitzaidan, lehenbiztiko pausua dela Polizia Nazionalean zitazio bat hartzea ez, internet bitartez egiten da, baina hala ere ez, oso zaila egiten zela, izan ere, hor badira ez, itxaron zerrendak, denbora pilo bat ez, eta hain simpleki, gobernuak esan dezake ez, bakarrik hartu behar duzu hasteko zita bat polizian eta hala ere. Baina hor dago arrakada digitala, jende guztia ez dauka eskuragarri olako tresna bat egiteko, eskatzeko zita, gaur egun dana telematikoki denez, zailago egiten da, eta gero beste alde batean, albergeak ondo dauz, laguntzak, baina azkenean laguntza integrala izan beharko da, eta hori da igual lurrengo pausoa eta falta zaiguna, bai ibilbide egiteko, eta gero jendea da, beraz bereiekin komentatu beharko dira gauzak, jende batzu dago pasos, ez da hemen gelditu nahi, eta orduan nik uste dute aukera ezberdinak egon beharko lirateke pertsona ezberdinei hori erantzun bat emateko. Nire kasuan, etorkin batekin egon naiz, berak paperak lortzeko egin duen ibilbide osoan, eta harrituta geratu naiz. Oso zaila da, oso luzea, eta niretzat ere lenguaia administratiboa eta badakidala, oso zaila izan da niretzat, orduan bere kasuan jartzen banaiz, eta ia ezinezko jartzen diegu, hori, paperak lortzeko aukera hori, eta ja nazionalitatea beste kontua da. Azkenean, arresiak besterik ez ditugu ipintzen, ez? Gainera, administratiboak. Burokratikoak. Eta zuk esan zu, askotan guk ere ez, oso zaila dela orokorrean ez, administrazioan depende zerrei nahi duzun, ondo ulertzea eta ondo egitea ez, askotan ez, berriz ere gauzak bidali, ondo dagoen begiratu, beraz mundu bat ere bada. Eta gainera bebai, hori diru laguntzak edo burokratikoki gauzak egiterakoan, baina bebai, nik uste dute kanpotar batentzat jutea alokairu baten bila oso zaila izango da. Azken finean, alde baten dira aurre iritziak dauzelako, beste alde batetik bebai, igual jendea ez dagoela pres legalki ipintzeko, beraz ez baldin badago erroldatuta bebai, ezin ditu jarraitu urrengo pausuekin, porque lehenengo ez daukazu bermatuta, nik uste dut oso zaila jartzen diegu
kanpokoei eta diru ez daukatenei hori, bere bizimodu duin bat lortzeko. Baina gero, iaia doainik lan egiteko, ez diego inolako oztoporik jartzen. Hori da geure hipokresia, ez da? Bai, ez da, gainera olakoetan ez dago inolako bermerik edo ez dakit kontrolik ez, alakoak ez gertatzeko eta kontrara ez, normalizatzeko bide horretan, denbora osoan kontrola. Igual horretarako da, eta interes ekonomikoak daude bide horretatik, bai? Lan egiteko eskubiderik ez, eta eskubiderik ez izateko, hainbat eta oztopo jartzen dizkiegu, eskubide horiek edo eskubideen paperen bitartez lortzen diren eskubideak inoiz ez lortzeko. Mugu horretan ez, kasik babes legala duela, ez legala ez den horrek. Gainera hori, zelan erabiltzen ditugu, ez? Gu nahi ez ditugun lanak haiek hartzeko eta zenolako egoeratan dauden, eta zenolako lan baldintzak dauzen, eta gero, hori, esaten dugu ez dagoela jenderik lan egiteko pres, ez dakite, ostalaritzan, eta hainbat esparruetan, ez? Zergatik, gauzak ez direla egiten egin behar den moduan, ez? Eta azken finean, iaia esklabu batzuk ditugu gu zerbitzatzeko, baina gero ez dugu nahi gurekin bizi ahal izateko eskubidea eukitzea, ez? Eta ordaindu ere ez. Hala da, bai, eta eriotzez hitz egiten hasi garela ez, atzo bertan 22 urteko preso bat hil zen Zabaiako espetxean, eta orain gutxi ez, egun honetan jakin izan da, 57 urteko preso bat hildela Martuteneko espetxean, ez da, 24 ordutan ez, 2 pertsona aurkitu dituzte hilik espetxean zer egiten dizue honek. Bueno, denok dakigu hori kartzela ez dela leku samurrena, justu kontrakoa, eta bueno, igual ezinbestekoa da pertsona batzuk hor egotea, zigortuta daudelako edo, baina ziurtatu behar dugu kartzeletan bizi direnak euren bizi baldintzak duinak direla behintzat, eta bigarren kasu honetan, Martutenen aurkitutakoan, bere baldintzak ziren preso preventiboa zela. Orduan, kasu horretan ez zegoen zigortuta oraindik. Eta igual horrezegatik, eskatu behar jaurlaritzari, eskatu behar diogun gardentasuna asko handiagoa izan behar da. Beti izan behar da, bai, baina kasu honetan ikerketa zorrotzak egin behar dira, erizainan zegoen, eta pertsonak ez dira hildak agertu behar ez kalean, baina justu kartzeletan askoz gutxiago, kartzeletan daude jaurlaritzaren zaintzan, bai? Orduan, bera da arduraduna pertsona horiei ezer ez gertatzeko. Ez da, gardentasuna aipatu duzula horre salaketa elkarteak beste kasu askotan, ez? Beste urte batzuetan zerre, esan izan du, setasunak falta izan zaizkiola askotan, kartzelan gertatzen den heriotza horien bueltakoak. Azkenean da, zuk esan duzuna, nik guztiz adoz, gardentasun falta, inork ez daki zer gertatzen den harresia horien atzean, eta batzutan ez dugu ez da jakin nahi. Nik uste hor bebai dagoela gizarteen ez dakit nola esan, itxua egoteko nahian gaudela edo badago hor muga bat edo tabu bat esango nukenik, ez? Barraman daudenak zerrengatik izango da eta dago gizartetik aparteko pertsonak izango balira edo bigarren edo hirugarren mailako pertsonak izango balira. Eta batzutan ez dakigu zenolako ez dakit egoeran dauden, hori alde batetik, eta gero nik uste dut inoiz baino gehiago hitz egiten ari da gaixotasun mentalei buruz, nik uste dut horiek okerrago joango direla olako esparruetan, ez? Non bizi baldintzak ez dira onenak eta orduan nik uste dut jarraipen bat edo kontrol bat izan beharko da asko zorrotzagoa instituzioen partetik, ze azken finean da zuk esan duzuna, ez? Beraien ardurapean daude. Eta horregatik dira hain garrantzitsuak salaketa bezalako erakundeak, ze azken finean, kartzelaren edo zigorraren helburua izan da bergizarteratzea, bai? Baina bergizarteratzeko bide horretan kartzelan dauden bizi baldintzak duinak izan behar dira. Ez baldin badira,
preso horren aukerak murriztu egiten dira. Eta, bueno, igual gizarteak, zuk esan duzun moduan, gizarteak ez du jakin nahi edo ez du begiratu nahi, baina horretarako daude salaketa bezalako erakundeak, haie begiratzeko eta kontatzeko gizarteari edo guri zer gertatzen den eta nola hobe daitekeen prozesua bergizarteratzeko helburu hori ahalik eta gehien bete aldadin. Bai, ez izan ere, kartzela bere horretan dagoeneko bada arrotza, ez, gero horrelako gertakariekin, ez da oraindik eta grabeago bihurtzen da, kudeak eta bera, eta horren baitako guztia, eta izan ere, orain dela ez hainbeste ere, preso bizkaitar bat, Palentziako kartzela batean hil egin zen, uste dut Palentzian zela, eta hor salatzen zen beste preso batek emana zuela familiari abisua bera, ez? Eta gaur egun salako egoerak ematea, eta familiari antza denez asko kostatu zitzaion ez, identifikatzea ze ospitaletan zegoen, eta dira. Bai, batzutan askotan esan dugu hemen, ez? Osea, beste herrialdetan gertatzen direnean olako gauzak, bai, iruditzen zaigu onartezina eta jartzen gara, ez? Edo badauz inkluso telesai batzuk horretaz hitz egiten dutenak, eta jendea esaten du, ezinezkoa da, sinestezina da, ez? Baina gero hemen gertatzen denean, nik uste dute ez dugula hainbeste kasurik egiten, ez? Osea, esaten dugu, ez dakiz zer, baina erdiskutatzen dugu edo nahi dugu ahaztu ahalik eta lasterren, ez da, holako gauzak gertatzen direla, baina beste leku batean gertatzen direnean, bai hor jartzen dugu eta esaten dugu hori ez da demokratikoa, hor ez dakiz zer, eta suposatzen da gaudela estatu demokratiko batean, non holako gauzak ezin izango ziren gertatuko eta gertatzen ari dit. Eta eskutatzen dugu hori zigortuta daudelako eta ez dugu horretaz pentsatu behar edo begiratu behar, baina preso horren familia bai. Orduan, gardentasun falta edo jaurlaritzaren kasuan esaten duenean, guk ez ditugu zetasunik emango. Bai, ulergarria da zetasun batzuk arlo pribatuan geratzea, baina familiari berari ez esatea hil egin dela presoa, eske hori da guztiz onartezina, ez da? Bai, deskonfiantza sortzen du guztiz. Sisteman, bai, hori da. Gainera da, betikoa, suposatzen da instituzioak daudela gu babesteko, eta gu esaten dudanean esaten dut guztiok, eta ikusten dugu, babes hori ez da behar den modukoa, ez? Ze bestela olako gauzak ez ziren gertatuko. Bai, ez da. Eta, beste bati iritziko diogu orain jarraian, izan ere, aurki dugu martxoaren 3 gainean daukagu ez, eta hemen, batetik bada memoria historikoarekin lotutako aferagian efemerideari lotutakoa, ez da, eta hor, hainbat ekitaldi egingo dira, baina bestetik egia da, martxoaren 3ko memorialak ere zeresan handia eman duela azken denbora honetan, badaukagu pieza bat, ez, apurrat horretaz hitz egiten duena, eta helduko diogu gaiari. Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman zion erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta horrekin hitzitzat jo du memoriagunearen oinarriak ezartzeko abiatutako negoziazio prozesua. Erakundeek patronatuan parte hartzea onartu dute eta estatutuak sinatu dituzte. Horrela prozesuak hainbat hilabete geldirik egon ondoren aurrera egin du. Erakundeok fundazio honen estatutuak onartuta eta 3 erakundeen parte hartzea berretzita, uste dugu pausu erabakigarria ematen dela, fundazioa bera sor dadin, eta horrela beteko dela gazteiztar asko eta askoren nahia, 1976an izan ziren gertakari eta malgarri haien inguruko aitortza eta memoria egiteko. Gobernuaren kontseiluak argi berdea eman dio, Arabako Foru Aldundiak martxoak 3 memoriagunea fundazioan patroi gisa parte hartzeari. Eta fundazio horren estatutu arautzaileak onartu ditu. Memoriagunea abian jartzeko akordioak 3 oinarri edo baldintza izango ditu.
2021eko hitzarmena errespetatu beharko dute, fundazioaren estatutuen helburuak zuzenduko dituzte eta biktima bat egongo da lehendakari ordetza postuan. Eta bueno, esan beharra dago, naiz eta nahiko nekagarri esan presozio honetan egotea, indarrak atera ditugula, aurrera jarraitzeko, presionatzen jarraitzeko, eta azkenik lortu dugula, eta guretzat izan dela garaipen bat, lortzea 2021 adostutako lankidetza hitzarmen hori aurrera eramatea. Gauzak horrela memoriagunean nola izango den eta zer eskainiko duen erabaki behar dute hurrengo hilabeteotan. Ez genuen nahi, argi genukan ez genuela nahi izatea nolabait memoriaren enkapsulamendu bat, nahi genuen izatea zentro ireki bat, zeinak lotuko dituen atzoko eta gaurko borrokak, martxoaren 3ak ere hori irakasten digu. Bestalde, Espainiako gobernuak patronatuan sartzeko asmoa iragarri du. Aurrekontu orokorretan proiektuarentzako 600.000 euro bideratu ostean. Eusko Jaurlaritzak, Arabako Aldundiak eta Gasteizko udalak ziurtatu dutenez ez dute eskaera ofizialik jaso. Biktimen elkartea berriz erabaki horren aurka azaldu da. Entzun dugu orain amaieran desarostasunik badela oraindik ere, hala ere, neurri handienean behintzat eta guztizko polemika eta gero iritsi da akordioa. Eta ezke hori izan behar den lehentasuna. Lehentasuna izan behar da memoriala martxan jartzea. Eta horri gehitu behar diegu geure gogoak eta geure proposamenak, martxan jartzeari ahalik eta lasterren. Gero, desadostasunak, hauteskundeak gertu daudenez, beti izango dira kontu horiek, ezta? Baina lehentasuna izan behar da hori. Eta aipatu behar dugu, memorialaren proiektua ez da instituzioen proiektua edo elkarteen proiektua, baizik eta hiri osoaren proiektua, hiri osoaren desioa da memoriala martxan jartzea, orduan horri sartu behar diogu geure indarra eta geure esfortzua egi bihurtzeko. Baina badirudi bestela sortzen dela erakunden arteko ikamika bat, eta horrek noski erakundek eurek nahi duten momentu arte luzatu daiteke ez. Horraidez, Urtaranek esaten zuen Espainiak parte hartu nahiko baluke, barkamena eskatu beharko lukeela lehenbiziko ez, baina tira beste kasu batzutan agian ez dira olako eskariak egiten ere. Nik uste dut azken finean da fokoa beste leku batean jartzea, ez? Azkenean hitz egiten dugu, zenolako iskanbila dauden horren inguruan, eta ez zer suposatuko duen, eta berak aipatu duena, ez? Ezin da izan gauza bat estankoa, baizik eta izan behar da beste pausu bat, ez? Jendea, ez dakite, nahi duena borroka, nahi duenaren aldeko borroka jarraitzeko, eta horregatik nik uste dut deitu dutela bebai hori mobilizazioa eta zera dela eta nik uste dut bebai, izan behar da, ez dakite, gogoratu behar dugu gertatu zena, berriro gertatzeko. Esan nahi dut, batzutan hitz egiten dugu hori poliziaren proporzionaltasunari buruz, hitz egiten da hainbat gauzei buruz, dakigulako batzutan ez dala izan behar zen moduan, ez? Eta orduan nik uste dut hortik bebai izan alda abia puntu bat lan horri ekiditzeko. Ez dakit azaltzen nahi nahi zen. Bai, ezke, memoriala da horretarako. Alde batetik gogoratzeko zer gertatu zen, baina beste aldetik ikusteko zer ez den gertatu behar etorkizunean. Horrexegatik dinot, herriaren desioa da gogoratzea hori gertatu zena, bere historiaren parte oso handia ez, baina garrantzitsua bai, batez ere historia hurbilaren parte bat, ezta? Eta ikuspuntu horretatik, desadostasunak edo anekdota izan behar dira bidea ondo trazatuta baldin badago, eta akordioarekin badirudi baietz zutabeak jarrita daudela. Gainera nik uste dut hori hitzarmena lortzea, ez? Horrek esan nahi du edo adierazten duena da zenolako garrantzia daukala presio soziala. Eta nik uste dut hori bai aldarrikatu behar dela, ez? Nola kalera ateratzea eta presionatzea batzutan lortzen duela olako akordio
zakin nola esan, saiak edo izan direnak lortzera. Beti egongo da baten bat, kontra egongo dela, betiko moduan, eta beti erabiliko da iskanbilak sortzeko batez ere zuk aipatutakoa, igual hauteskundeak direla eta erabiltzeko herramienta moduan bata besteari aurpegiratzeko hainbat gauza, baina nik uste dut hor garrantzitsuena da zuk aipatutakoa, hiriaren nahia plazaratu egin dela, eta guztiok bat egin dutela hitzarmen hau lortu ahal izateko. Eta gainera instituzioek ez daukate denborarik gauza horietarako inoiz, eta urte osoa pasatu da, instituzioek utzi dute pasatzen urtea gizarteari eta erakundeei edo asoziazioei entzun gabe, eta justu urte horrenaren bezperan berriro ere jarri dira martxan, eta posible esena, orain dela 3 hilabete posible esena, justu orain posible da. Zuk esan duzun moduan, da gizartearen presioa, akordioa erraztu duena, ez da? Eta gainera zuk aipatutako, azkenean, azken bola honetan ikusten ari garena da golpe de efekto, ez? Hauteskundeak direla eta ez direla eta data batzu heltzen direnean, batean mugimendu, hau da, guztiz positiboa, ez? Baina bai direla golpe de efekto, orain dela zuk aipatutakoa, ez? Ibilbidea zegoen iaia egin babe, eta batean orain heltzen da data bat, eta ez dut, orain hau estatutuak sinatuko ditugu, soriniontzekoa da, eta kriston aurrera posa ikusten dut, baina bai, batzutan mesfidantza bat sortzen da, jakiteko zein den bereien helburuak, benetazko helburuak olako gauzak egiterakoan, eta ea zen olako jarraipen bat emango diete. Eta izan behar da, bezperan, argazkia ateratzeko. Eta justu, argazkia ateratzean, desadostasunak agertzen dira, bakoitza bere esparru propioa komunikabideetan eukitzeko. Eta hori, ez dakit zilegi den, baina, hori da politika. Baina azken finean antolatzaileek edo hor egon direnak lan egiten hau gertatu dadin, bebai, hori izan dira kapasak erabiltzeko eta hori da, ez? Egin behar den, aprobetsatu momentua bebai, herriak nahi duena lortzeko. Eta hori presio soziala eta bebai olako kolpeak beharrezkoak dira. Ez duen gainera falta dena hor da edukia bera eta ze forma izango duen zehaztea. Eta gian hor ere badu zerikusia Espainiak patronatuan sartu gura izatea, horrela dela uste duzue, ala igual beste eredu batzuekin izan duen jarrera ikusita. Nik beti pentsatzen dut alik eta instituzio gehiago, alik eta hobeto. Eta dirua ekartzen baldin badute, ere bai, segurtananek aipatu duena, ez du kontuan hartu, Espainiako gobernuak mahai gainean jarriko duen diru kopurua jaurlaritzarena, baino 2 aldiz izango da. Orduan, egia bihurtzeko edo egiaztatzeko prozesu horretan aipatu dugun tresnak jarri behar direla, Espainiako gobernuak dirua jarri du. Orduan, hori aintzat hartu behar dugu. Gero, barkamena eskatu behar duen ala ez, nik barkamena eskatu baino, nik eskatuko nukeena izango litzateke ikerketa ofizial eta osoa egitea, jakiteko zeintzuk izan diren masakre horren errudunak eta zergatik eta nola egin zuten. Azken finean, hiriak ezagutu nahi duena da egia. Gero, barkamenak, ondo legoke, baina garrantzitsuena da memoriala martxan jartzea eta gero, egia ezagutzeko eskubidea bete dadin. Azken finean, ez dakit, barkamen kontua beti, ez dakit, igual ni ez nahizelako bat ere espirituala edo dela, baina batzutan oso kristaua ikusten dut, ez? Barkamenak eskatzea ez du ezer esan nahi. Ez dakit nola esan ez du ezer esan nahi, baina batzutan umeekin baldin bazauz eta barkatuta jarraitzen dute, jotzen elkarri, ez duzu ulertu oso ondo. Nik behar dudana edo ikusten dudana da, hori pausuak eman beharko direla, eta bide honetik joaten baldin badira, baina ikustu dut jendea behintzat ikusiko duela hor borondate politiko bat dagoela, eta ez bakarrik hitzak edo argazkiak edo ana... Hori da, horrezegatik nik aipatu dut, dirua mahai gainean jartzea, hori borondatearen adierazle edo bada. Orduan, ikuspuntu horretatik,
nik pentsatzen dut da Espainiako gobernuak ze azken finean estatuaren aldetik hori erantzukizuna daukan agentea dena sartzen baldin bada patronatoan eta dirua jartzen baldin badu, Gernikaren kasuan, adibidez, Bake Museoan dirua jartzen duena da Alemaniako gobernua. Eta, errudunak dirua jartzen dute, igual hori ez da nahikoa, hori gertatutakoa, zuk esan duzun moduan barkamena eskatzeko, bai? Baina, adierazten du, zuk memoriaren eta demokraziaren aldeko pausu bat eman nahi duzula, ez? Laster egingo dugu berriz ere Gasteizera, izan ere egun horren karietara sindikatuek ere mobilizazioak dituzte publikoa defendatzea eskatu, zalare gizarte arloari heltzeko lehenago euskarari helduko diogu, izan ere pantailaren beste aldean dugu Idurre Eskisabel, Euskararen Kontseiluko idazkari nagusia, kaixo? Kaixo, eguerdian. Eta, elkarrizketa honetan izango dugu izbide Euskara munduko 38. hizkuntzarik pisutsuena dela, esan duela Frantziako gobernuak egindako sailkapen batek, sailkapen hau beste urteatzutan ere egin izan da, eta, kasu honetan, 24 toki egin ditu gora Euskarak, Hala ere, ezagutzen ditugu Frantziar gobernuak Euskararen aurka burutzen dituen politikak, holan orokorrean esatearren, beraz, agian hasteko Idurre, zer nolako albistea da hau, sailkapen honen kuriositatea ere. Nik gehiago kokatuko nuke bitxikeriaren esparruan benetan Euskararen errealitate soziolinguistikoari buruzko azterketa sendo baten eremuan baino ez da. 600 ez dakizen bat hizkuntzen artean, munduko aztertzen dituen 600 ez dakizen bat hizkuntzen artean, 34. tokian jartzen du Euskara, eta hortarako nunbait hartzen dituzte batzuetan guk hizkuntza bat bizirik eta noranahiko kokatzeko hortik aparteko irizpide batzuk, ezta. Orduan, nik beste zertan baino gehiago bitxikeriaren esparruan kokatuko nuke albiste hau. Dikatu izan du zein modutan edo zein irizpide jarraitu diren honetarako. Hala ere egia da, justo berri hau iritsi zela, Bordeleko Hezkuntza Ministerioan, Saskako irakasle eta baita ere gurasoek egindako desobedientzia ekimenaren ondotik, Horretan, atera edo sarrerak ateatu egin ziren, eta egia da, hori eta gero, Parisetik erantzun bat iritsiko dela esan zaiela, nola baloratzen duzu, desobedientziako, desobedientzia ekimenak egiteko hartu duten bide hau? Nik uste dut dela benetan Euskarak bizi duen errealitate soziopolitiko horren erakusgarri, Ipar Euskal Herrian, Lapurdi, Baxenapar eta Zuberoan, hau da, Frantziaren menpeko Euskal Herrian, Euskarak ez dauka inolako estatus ofizialik, nahiz eta gero zerrenda horrek jartzen duen munduko hizkuntzarik pisutsuen, eta pisutsuen ulertzen dugu boteretsuenen artean, hor paradoxa handi bat. Baina, errealitatera pagoaz, Euskarak Ipar Euskal Herrian oraindik ez du ofizialtasun aitortzarik, ez dauka estatusik, ez dauka errekonozimendurik, orduan apurkako, aldeko politikak jasotzen ditu, eta gainera gai potoloetan oztopoa eta oztopoa. Eta oztopoaren tamaina ikusteko, hortxe dago adibidea, Ipar Euskal Herriko ikasle, ehunka ikaslek oinarrizko eskubideetako bat, azterketak beren hizkuntzan egitea urratua dute. Eta horren aurrean, desobedientzia esango nuke zilegi ez ezik beharrezko ere gertatzen dela.
Bai, ez da, eta zer da zehazki Frantziar gobernuari gertatzen zaiona euskararekin, ez? Izan ere, frogak badaude eta irakaslek zein guraso, zein ikaslek ez urte luzetan egin dute eskari berbera, ez? Berez, ez litzateke arazorik egun beharko azterketak euskaraz pasatzeko, baina zergaitik hainbesteko oztopa, gainera, kasu honetan protesta etorri zen irailetikan zain zeuden erantzun bategatik. Galdera zehazki haiei egin beharko litzaiek, ez? Galdera zehatza honik hipotesiak baino ezin ditute bota edo susmoak edo neure iritzi politiko edo nolabait euskalgintzan gabiltzanok eta esango nuke euskal herritar askok daukagun susmo baten adierazpena eta da gure albo estatuek logika monolinguista bat dutela, logika supremazista bat hizkuntzekiko eta herriekiko, eta horren ispilu bat baino besterik ez dela, Ipar Euskal Herriko kasuan, ikasleek azterketak euskaraz pasatzeko daukaten debeku hori. Baina ez da Frantziaren jokabide esklusiboa edo bakarra, ez da Espainiako estatuan ere ez da biltza hortik urruti, eta gaur bertan jakin dugu adibidez nola Gipuzkoako diputazioaren meneko den Uliazpi fundazioak Gipuzkoan desberdintasun funtzionala duten herritarrei behar duten arreta eta zaintza ematen dien fundazioaren lan eskaintza bertan bera utzi duela EAEko auzitegi nagusiak, hain zuzen ere hizkuntze eskakizunak, lanpostu horiei ezarritako hizkuntze eskakizunak helburu bakarra dutenak, eta da herritar horiek, gainera sektore zaurgarrienetako herritarrak dira, beren hizkuntz eskubideak beteta izan ditzatela, ezta? Hori ere atzera bota du EAEko auzitegi nagusiak. Orduan, debekuen logika horretan bizi gara, eta uste dute dagoen azalpena horixe dela, ez? Gure albo estatuek logika monolinguista hori erabat txertatuta dutela, eta hizkuntzaren ikuspegitik supremazismo hutsean ispilatzen dela hori. Eta halako eskubide urraketen aurrean, ez, da nolako pausoak eman behar dira, izan ere, agian ikusten dugu, ez, Euskal Herriko hegoaldea, ez, urraketa hauen aurrean, bakarrik apur bat, bere bidea egiten, eta bestaldetik Ipar Euskal Herrian, ez da, agian, bateraketa baten beharra dugu gaur egun Euskal Herrian, ez, izan ere, pentsatzen dugu agian, ez, Euskararen bueltan, ez, normalizatuta dagoela egoera, baina adibideak egunero daude. Bai, egia da, azkenean Euskal Herria 3 eremu administratibotan banatuta dago, eta horrek Euskarari egiten zaion aitortzan ere 3 eredu sortzen ditu, ez? Badaukagu Ipar Euskal Herria ofizialtasunik ez daukana Euskarak, autonomia erkidegoan ofizialtasun aitortua badauka, naiz eta gero praktikara eramateko zailtasunak zeintzuk diren egunero ikusten ditugu, eta gero badaukagu Nafarroaren kasu berezi hori, ez? Non Nafarroako eremuen arabera ere estatus diferentea jasotzen duen Euskarak, eta ez Euskarak baizik, eta Euskara azkenean hiztunak gara, ez, pertsona zehatzak gara, herritar zehatzak gara, eta ondorioz herritar zehatzek. Orduan, alde batetik egia da, banaketa administratibo horrek eragotzi egiten digula begirada bateratu hori izatea, baina egia da Euskararen eta Euskaldunon, hiztunon sakoneko arazo ardatza berbera dela, ez? Eta orduan egia da behar baino gutxiagotan izaten dugula ziur aski begirada altxatu eta horretaz jabetzeko aukera, eta begirada hori izatea askotan oso ondo etorriko litzaigukeela. Oso ondo, honekin hemen utzi behar dugu elkarrizketa, mila esker gurean izatearen adi jarraituko dugu gaia, ez? Ea berririk aurki badagoen, beraz eskerrik asko berriz ere eta hurrengora arte. Hurrengora arte, eskerrik asko zuei.
Tira, ez, bazirudien, ez da, batzuan badute sentsazioa nola Euskara agian EAE mailan behintzat ez superatutako zerbait izango litzaken moduan, baina egia da, egoera oso txarra badela toki guztietan, ez, izan ez dakite oposaketzak batzuk direla, edo izan eskola batean euskaraz ikasi nahi dela, ez, eta hor zuek uste duzue bai beharrezkoa dela pultsu nazionaletik heltza, behintzat gaiak gizarteratzerako orduan. Bai, azkenean askotan gertatzen zaigu, ez, gauzak zatika borrokatzen dugula, ez? Alde batetik orain dela gutxi egon garela nik ere bai, bultzatzeko euskararen erabilera batez ere umeen artean, ez? Ikusten da hor euskaraldia orain dela gutxi ospatu egin da, ez dakiz zer ibilaldia hor dekogu, dauz hainbat esparru non lantzen den, baina ez da ikusten ez dakit nola esan, gauza amankomun bat dagoela borrokatzeko ez dakit nola esan. Ez dut esaten beste txiringito bat sortu behar dela honi edo honetaz lan egiteko, baina bai igual ikuspuntu bera edo adostasun bat egon beharko litzateke eremu horretan lan egiten dugunen artean, eta dugunen artean esan nahi dut, bai dauz komunikabideak, dauz hori hizkuntzan lan egiten dugun guztiok, ez? Honi pausu bat batzuk eman beharko direnez, denok batera norabide berdinera joateko. Eta gero, berria hori pasatutakoa edo ez, azken finean da, borondate politikoa, eta nik uste dut nik zientzia politikak ikasi ditut, eta bakit ikerketak nork egiten duen arabera, holako emaitzak eukiko dituzun, ez? Eta normala da, ingelesa izaten lehenengoa, eta bigarrena frantsesa. Jo, horrez, adinaz batzutan olako gauzak ikusterakoan esaten duzu, bueno, ez zer esan nahi du, azken finean Frantzian egindako ikerketa bat izan da. Ordan nik bai esango nuke bitxikeri bat izan dela, eta batez ere ondorioak ez dituelako ekarriko, ez? Izatea 12. Katalana bezala, izatea 38. Euskara bezala, ea ondorioak ekarriko dituen, ez daukate hori da, azken finean, hori, kuskuseatzeko gauza bat. Bai, zen ere garrantzia eman gurako baritzaio, beste neurri batzuk hartuko liateke. Nik ondorio bat bai aterako dut. Eta da, denok dakigu zeintzuk diren oztopoak eta mugak eta, denok dakigu. Baina azken Euskaraldian, Kike Amurnarrizi entzun nion itzaldi batean, eta berak alderrikatzen zuen Euskararen egoerarekiko arrotasuna sentitu behar genuela, bai? Zergatik, aipatu dugun ikerketa da indize bat bakarrik, baina indize horretan aurrera goaz. Eta ez bakarrik horik, da, 600 eta piku hizkuntzetatik gaude ez lehen postuan, justu ez lehen postuetan, baina nahiko hurbil gaude. Eta gero eta hurbilago hizkuntza nagusien atzetik. Orduan, ikuspuntu horretatik, gu beti sentitzen gara, Euskaldun bezala oso txarto gaudela, gauzak gero eta okerrago da biltzala, eta igual ez da horrela. Igual da beste hizkuntza askok eta askok geurea baino okerrago daudela, eta modu erlatiboan gero eta aurrerago. Baina Kike Amurnarrizek aldarrikatzen zuen, gu ere arro sentitu behar garela, eta igual hori izan behar da abia puntu aman komuna. Arro sentitzea eta pentsatzea, oztopoak oztopo, gu ere eragile garela, oztopo horiek gainditzeko, eta hemen egiten dugu. Hemen gainditzen ditugu oztopoak hitz egiten ni Euskaldun berria naiz, eta oztopoak gainditu ditut ona etortzeko. Euskal zale bezala, oztopo horiek gainditzeko, pentsatu behar dugula ez direla egon behar estatuen esku, gobernuen esku, baizik eta geure esku, eta geure aho eta belarrietan egon daitekeela, bai? Bai, ez da izan ere apur bat jarrera horri helduta esango nuke ez, badela iparraldekoen ekintzak eta badela ez, arro gaude egin nahi dugu, eta, kasunetan horrela... Nik uste dut esango, errezagoa dela bat, debekatzen baldin badizute zeo zer horri kontra joateko.
zentzu batean, ez dut esaten errezagoa dela, baizik eta zegoen garai bat, non debekatuta zegoela euskera hitz egitea, eta horren ostean jaio zirenak sentitu izan zuten presio hori eta horri buelta emateko egiten zituzten kriston esfortzuak eta aleginak, ez? Orduan, hortik aurrera, ni bebaia ereduan ikasi egin dut, orduan gero ni euskaldun berria naiz, eta bizi izan dut gutxi gora bera, zen Arangoitikoa izan da, igual ez dut ikusi hain gertu, baina gero bai ikusten ditut, urrengoak etorri direnak ikusten dute emandatzate dagoela euskeraz bizi izatea edo hitz egitea edo dandana. Eta orduan ez dut ikusten erronka moduan, eta ez dut ikusten bai beraien nortasunen parte dela, baina ez gauza bat aldarrikatu behar dutela eta borrokatu behar dutela horrela jarraitzeko, baizik eta emanda eduki dutenez, zentzu batean, esatute, bai, euskera bai, ikastetxetan egiten duguna, ez dakit zer, ez dakit nola esan ematen dute, como normaltzat, edo normal izango balitz moduan, eta gauza bat, eta egia izan da, tresna bat erabili dutena gu zapaltzeko, baina, karo, ez dute bizi horrela, eta nik uste dut horregatik hain zaila dela, haiei azaltzea zen nolako garrantzia daukan, haiek euskeraz hitz egitea, eta haiek aldarrikatzea, euskaldunak direla, ez? Eta horregatik esaten dut igual iparraldean, zentzu hori edo presio hori nabaritzen dutenez, konfrontazioa errazagoa dela, eta badaudela, sentitzen dute arrotasun hori, zuk esan duzuna, zuk aipatu duzuna, borrokatzeko eta esateko jori eskubidea da, euskeraz ikastean eskubidea da, jutea administrazioetara eta eukitza pertsona bat euskalduna dela nirekin hitz egiteko ez dakit nola esan. Bai, eske zuk aipatu duzun bilakaera da erkidego honetan sentitzen duguna, bai? Ez dago inor zapaltzen, eta ez da omen dago inor zapaltzen, baina arrotasunarekin estatuen aldetik edo instituzioen aldetik ez dute inolako paperik. Zuk arro sentitzen bazara eta euskaraz hitz egiten baduzu, zuk mantentzen duzu hizkuntza, nahiz eta oztopo guztiak, zailtasun guztiak. Orduan, ikuspuntu horretatik ja aldatzen dugu ikuspuntua, bai, bera. Ikuspuntua ez da instituzioek edo gobernuek zer egiten dute euskara zapaltzeko baizik eta zer egiten dugu guk mantentzeko. Eta gainera nik uste dut dagoela informazio falta, esan dudan bezala hori erresa daukatela edo ematen dutela gauza normal izango balitz bezala, baina ikusten ari gara gero eta esparru gehiago daudela euskera murrizten, ez? Osa, dinot, opeak direla edo hainbat postu dinot, udal postuetan edo postu instituzioetan gero eta gutxiago eskatzen da euskera, edo beste neurri batean egiten ari da, ez? Osa, dinot, ez dakitik izan zen azken bolada honetan udaltza ingoan, ez dakit non, osa, gero berriak ikusten baldin badituz ikusten duzula, nola ez dagoela, ez dela inerreza edo ezin dugula ontzat hartuko daukagun egoera, nahiz eta bestea izango zen edo nik ikusten dut deigarriagoa denez, horre konfrontazioa dagoela bilpilian eta hemen igual ezain beste, hemen esan nahi dut. A ber, komunikabideetan bakarrik ikusten ditugu kasu horiek oso aipagarrienak, sakabanatuta direnak, baina egunez egun, euskaratzen diren lanpostuak ez ditugu ezagutzen. Eta lanpostu horiek euskaratzen dira jendearen hizkuntza erabileraren arabera. Orduan, gero eta erabilera handiagoa, gero eta lanpostu euskaldun gehiago. Orduan, bilakaera hori ere eskutu geratzen da eta bakarrik agertzen da, epaile batek ez dakit zein sententziatan kolokan jartzen duen ibilbidea, bai? Baina hori ez da gertatzen egunero. Egunero gertatzen dena da poliki eta gustatzen zaiguna, baino motelago aurreragoa zela, eta hori sentitu behar du nere ustez. Nik uste dut, saiatu beharko genukela gehiago,
olako oztopoak topatzen dugunean, ez? Osa, binot, batzutan igual osakidetzara juten zara edo eta zure medikoa ez da euskalduna, eta igual hor jarri beharko zen keja bat, eta ez dugu egiten, gu moldatzen gara eta gu hitz egiten dugu erderaz. Edo polizia batek behin hitz egin genuen horretaz, ez? Osa, heltzen baldin bada, eta zuk esaten baldin bada egunon, eta berak buenos días, erantzuten baldin badizu, normalean zu ez ara jartzen aizu, behitu, egin beharko duzu euskeraz nirekin, zen euskalduna naiz, eta eskubide osoa daukat, zurekin euskeraz bero egiteko zuk egiten duzuna da, rekular. Baina aldarrikapen horiek ere zure esku daude. Bai, noski baiet, bai. Horregatik igual arrotasuna edo gu klabija horretan egon beharko ginateke, eta batzuk ez gaude. Lehenengoa. Eta eskubide hitz egiten zabiltzatela, ez? Hor bada publikotasunaren bueltako eskubidea ere, zalantzan dena gaur egun, ez? Lehenxago aipatzen ibili gara, ez? Martxoaren 3-aren memoria gunea eta kontua aldi berean, ez? Sindikatuek egun horretarako langileen mobilizazioa ditu duela, publikotasuna bere osotasunean defendatzeko, ez? Hau ikusi genuen hasiera batean ere Nafarroan, ez? Osasunbideren baitan hasi zela gatazka, gero azkenean zabaldu egin zen eta badela momentu orain kaletan, ez, publikotasun duin hori eskatzekoa. Publikotasuna ez privatizatzeko publikoa dena, eta berpublizikazioa pribatua publiko bihurtzeko. Eta bi atalak badaude, eta datozen hauteskundeetan ere aldarrikatu behar ditugu biak. Ze azken finean, ohituta gaude ja ikustera zerbitzu publiko askok eta askok privatizatuta daudela, eta igual hori ez da normalizatu behar, eta ez dugu normaltzat hartu behar, eta eskatu behar dizkiegu politikariei, hori buelta eman behar diogula, eta pribatua publifikatu behar dugula. Bai, ez horra bidea bai izan da asteburuko esaterako osakidetzaren desmantelazioa salatzen zuen manifestazio hori, sindikatuek eurek esaten zuten aspaldidaniko gai horreri lotuko mobilizaziorik handienak izan direla. Bai, nik uste dute hori da, eske ni guztiz ados esan duzunarekin, bai. Dinot, azken finean, hainbat esparruetan privatizazioa hor dekogu, uste dute zerbitzu publikoak arriskuetan daude, eta horrek esan nahi du jende nahikotxo gelituko da eskubide batzuk gabe, eta ezin dugu onartu. Gero, bestea guztiz aduz, nik uste du energiaren eta hainbat kontu ahalik eta zentzu lokalean egiten baldin badira errezago izango litzateke aurrera emateko edo bintzat pasu txikiak emateko, ze horretaz hitz egin du askotan, eta bai, batez ere, mobilizazio garaian gaude, hauteskundeak hor ditugu, aprobetxatu behar dugu behintzat fokoa dagoela gure gainean, eta behintzat partiduak orain apur bat ireki dituzte beraien ateak, ez? Ikusteko zer nahi dugun, naiz eta izan bakarri saltzeko eta gero gure boskak lortzeko. Eta nik uste dut hori atera behar dela kalera, inoiz baino indartzu esateko, hori, publikoa da defendatu behar dugula, zentzu guztietan, bai hezkuntzan, bai osasungintzan. Nik uste dut esparru guztietan izango da irtenbidea, eta izango da ez dakit nola, erantzuna guztiontzat izango dela, eta horrekin batera, horrengo ostegunean, martxoak 9 berriro osasun zentroetan egongo gara aldarrikatzen osasungintza duina, presentziala eta publikoa noski. Bai, baina izan eror osasungintzak berak hartu du agian pultsoa gune honetan, ez? Beste momentatutan eskuntza izan da, eta azkenan gauza hauek ez, alako markatzen dizkiguten epen barruan ere mugitzen dira, eta horreia da, kuriosoa dela, behintzat, EAen, ez da, Gotzone Sardik esaterako esaten zuen, ez zegoela desmantelazio horik, eta lan baldintzetan ere ez zegoela arazorik, baizik eta langile falta zela, ez? Apurrat, igual, herritarrengan pilota botatzen ere. Langile falta dira, kasu batzuetan igual bai, baina zergatik joan dira. Zergatik joan egin dira hainbat eta hainbat mediku lehen arretatik. Lehen arretaren antolakuntza, lehen arretaren lanbaldintzak ez dira onartezinak dira, eta horrezagatik joaten dira. Eta orduan, bai, falta dira, eta ez daude lanpoltzetan, baina ezken lanpoltzetatik ies egin dute. Eta zergatik egin dute ies? Osakidetzaren kudeaketa txarrarengatik. Eta horretaz, hortik hasi behar gara gauzak aztertzen, eta ez bakarrik
konsekuentziak edo baizik eta zergatik gertatu da hori, zergatik falta dira profesionalak. Gainera, arazo struktural bat da, ez da gauza bat egun batetik bestera gertatutakoa, bai horregatik dinot, instituzioek bazekiten eta beraien irten bidea izan da aldaketa egitea, ez? Lehen arretaren desmantelamendua, dan urgentzietan zentratzean ez eta gero itxaron zerrendak egotea hor, edo itxaron momentuak luzatzea, 5 ordukoak dira nik uste hori irakurri dudana, nik uste dut, eta horrek zer egiten du, jendea bilatzea beste era batean beraien osasuna mantentzeko, ez? Eta hori da nik uste dut arriskutsua dela. Eta batez ere, beti komentatzen duguna, ez? Hainbat neurri sarri dituzte pandemia garaian, eta gelditu dira, hor dago arreta telefonikoa, eta hainbat gauza, eta hori da onartu ezin duguna. Basaten jate honekin hemen utzi behar dugula, ez ikusiko dugu proposamenik iristen den, gai honen gainean, hauteskundak aipatu dituzue biek, beraz, ziurrenik helduko diogu berriz honi, eskerrik asko, bioi gaur gurean izatearen, eta jarraian eguneko albistekin utzeko zaituztegu. Bueno, kaixo, Peña, gudantza taldea gara, eskerrik asko bizi musika saioari, gurekin kontatzeagatik, hemen gaituzue gure azken singela aurkezten, 7 bala izenekoa, Lider Nandoren kolaborazioarekin, eta bueno, zer esan, zerbait falta da esateko. Hori, eskerrik asko Amaika Telebistako ikusle guztiei, eta badakizue, bizi musika.